Txirritak argin lanetan baino gehiago kobratzen omen zuen bertxotan. Joan den mendean, herriz-herri saltzen omen ziren bertso paperak. Eta bertso doinu baten izena baino ez da goizean diru kontatzen. Iritsi gara dera, ABD podcastaren 3. atalera. Bertxotan behar baino gutxiagotan aipatzen da dirua. Kaixo, Aitor Sarregi, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Aitor, ez dakit gogoan dezunzuk lehen aldiz noiz jason zenun zure diru ordainen bat bertxotan egitegatik? Ez bueno, bertso paperetako sarieketa, bai. Bertso paperetako sarieketa aspaldia, oso aspaldi. Bueno, bada zerbait. Izango die 40 bat urte. Baina bapateko lehenengo sobrea edo, naiz akoratzen. Naiz jasonon, baina ziurrenez izango zen 1000 eurokoren bat, 30 euro. Vale. Beste igual urrunago gelitzegu gai hau, baina bertsolaren arten hitz egiten da diruan inguruan, gai honen inguruan, naturaltasunez hitz egiten da? Bai, ni baitz esango nuke. Are gehiago, esango nuke kuadrilatan, edo lagun arten, edo kasu askotan lankide arten ere, vale. Lanaren arabera, edo lantokin arabera, ez dala bertsolaren arten bezain naturalitze egiten gai hortaz. Vale. Nahiko normala da, lankuko saio edo tarifa, ezarretako tarifatatik kanpoko hori da, kanpoko saiotan, askotan agian tratua bertsolari batek izten du, besteri berri ematen dio, edo askotan deia ere bertsolari batek abisatu jok beste bati, eta orduan baldintzez ere hitz egiten da, vale. Edo saioa bukatu, eta askotan ez jakinen juten gea, eta bueno, zenbat esango diegu. Vale, eta hitz egiten da horri buruz ere, orduan nik esango nuke nahiko modu naturalen hitz egiten da. Vale, eta gero hori, aipatu duzu baino antolatzaiekin, nola hitz egiten da gaian inguruan? Hori zailagoa da. Ikasten da, baina niretzat bintzat beti izan da zaila. Ni erosle txarra eta saltzaile txarra naiz. Regateorako ez dut balio, eta exigitzeko ere ez dut balio. Nei kotxe bat erosi behar balin badiate, ez dut nik salduko. Eta horre antzeko zerbait da, antolatzailearekin momentu tenso xamarra izatena, batipat normalen saioaren ondoren dalako. Vale. Aurrez hitzein ez balin bada, aurrez ere izaten da bildur pixka bat, galdetuz gero eta esan, igual gehiegi eskatzen ari zean sensazioa edo honek ze uste du, pentsatuko. Onizer naiz, bai. Pixkat beste gai batzutan askotan aipatzen den impostorearen sindromea horrez, dano pixkat sentitu dugu nik uste diruari daukionez. Eta saio osten danen, askotan, igual ez da nahi bezalatea. Eta... Ama hori gertatzen da baita, claro. Ez dugu hitzein, eta zuena zenbat da, eta igual, zu konstiente, ez da zura erabat asmatu. Eta demorekin ikasten dezu baita ere, bueno, baina zu alegina zordezu. Esportzuta egin dezu, etorriztea. Igual era naturalago baten ematen, eta zure tokian egoten ikasten da, baina kostatzen da. Eta gainan ikuste urtekin baita ere pixkat, igual esperientzia aukiala, eta igual hausartagoa zea, baina bereziki hasiera baten igual gehiago kostatzen dela. Bai, eta batipat bi bertsolari dienen, nik esan nuke taldeko zerbait danen, 6ko saio baten eta ez dala olako negoziazioik duten normalen, biko saiotan izaten da gehiago, eta bi bertsolari dienen, bietan bat izaten da normalen gehiago ibilidana, edo azala eginago daukena edo, eta askotan erosoa da, beste eskuztea, eta gero beti gehatzen da azkeneko errekursua, aurrez baldin badakizu, aurreko urten ze bertsolari izan dien. Bale. Edo haiei galdetzea. Vale. Edo bestela, ez galdetuta ere, zuk baldin bakizu bertsolari hauek izan zieniaz,
hauek ez zuen hemen musutruk kantatu, eta esatea, bueno, ia zaine eta listo. Horre, ez da... Horre ez da IPC-ik eta horre ez da aplikatzen. Bale, arki. Eta, bueno, pixkat igual ikuslea kokatzeko, gero ateko izkegu, baina guztiak da nahi, baina, hola, bertso afari baten gutxi gora bera, bertsolari batek zenbat kobratzeu. Ni gaina azken enteratzen ez gauza gurekin. Bueno, bitu. Ni baita, ni berez diruana beti usteet azkeneko, luke hola izan beharko berez, baina... Enaiz enteratuen izaten, baina, bueno, okarrez bali manau, bueno, momentu hontan, claro, hor, ordainketan nola egiten dan, zeinek egiten duen, zeinen bide zein daren arabera, izugarri aldatzen da. Aparte, saio mota, antolatzailea zein dan, bueno, danetik egiten deulako, ez? Debalde kantatzetik hasi, eta ezarritako tarifara. Baina ezarritako tarifa esan daiteke momentu honetan saio batekoa, 270 bat euro bertsolariari gelditzeko modun, faktura beak egiten baldin badu 115 PFS-etarako kentzen zaio, aurrez, eta hor nun baite dabilela, gero. Bertso ekitaldi bat, adibidez? Bertso ekitaldi baten? Nik esan nuke, bertso afari eta bertso ekitalitan ez daula alde handirik. Bale, eta bain bai, sartuko ditugu baina batzuk. Ze aipatu dituzu, badaude tarifa estandar batzuk, lankok ezarritakoak, eta nolabait, bertsolariak, kokatzen zaituztete, zerate, tarifa horietan, baino nolabait batzutan kobratzen dezue tarifa horiek kontutan izanen gabe, ezta? Bai, bueno, lankutik ezarritako mailaketa da, hori da. Lanku, bueno, bertso saioak antolatzeko eta pixkate horri forma legala emateko, azkenean urte askotan beltzean funtzionatu den mundu bat da, eta gaur egundan oso fiskalizatuta da honez, bueno, hori gehi beste abantaila batzuk ere ekarri ditu bertsolarientzat, lankuk, eta lanku mailakatze bat dauka egin da, eta bertsolari bakoitzari proposatzen zaio, ze mailatan edo maila aldaketa bat egiteko, agian txapeketa hon bat egin balin badu, edo plazan asko balin badabil. Hori ulertutan euken, nola baitzuek ere gero aukezuela aukera proposamena botatzeko, igual... Bai, bertso eskolatik irten berridan, bertso eskolatik plazara irten berridan pertsona batek erabaki dezake A mailan, mailarik altuenean jartzea. Beste gauza bat izango da, ea zein ordainduko duen. Hori da. Eta hor mailaketa bat dago, eta mailaketa horren arabera, tarifa desberdina daude, eta saio beren kantatzen duten bertsolariek, desberdin kobratzen duten. Baina hori, gero badaude saio batzuk, igual ez dienak guztiz kontutan hartzen lankuk ezarretako... Bai. Imaginatu bertso afari baten, daude bi bertsolari, bat da bekoa eta bestea akoa. Eta igual biei berdin ematen zaiela alegia. Normalen, da nik esango nuke, nik ala ezagutu dut, hasi nintzen momentutik. Nile gazti mintzat, badakitola hola egiten dela, baina... Bai, hasi nintzen momentutik, nik beti ezagutu dut, beti aipatzen da guztapiden da historia hura, gaztearekin kantatzea jun, eta joxeriza zazala, eta bueno, honi erdia ematea pentsatu dut, eta guztapiak ez nola erdia, izatekotan alderantziz, nire doblea kostatu zaiota. Beti defenditu izan da bertsolaren artean, lan behari ordain beha ematea. Pikin bat, lankuko mailaketak hori hausi du. Hor bat zion olako zerbait idatzi gabeko arau nahiko onartu bat, eta guain onartzen dugu, beste diferentzia hori. Bai, azkenen bere alde honekin, eta bere alde zain honekin edo. Bale, jungo geha hain, Oiana Iguaranen hitz batzuk irakurriko ditugu, kontrako eztarritik liburuan jasotakok, eta honela dio. Hasieran diru asko iruditzen zitzaizkigun gutuna zalaiek, urte amaieran balantzan jartzean, ohartu nintzen urte osoko ibilera, plazan aritzeko albora utzi beharreko guztia, ibiltzearen gastuak eta urteko ongintzako saioak edo ordaindu gabeak berdintzeko, behar zirela gutxienez, 200 euro plaza normaletan. Ibilian ikasten diren gauzak. Eta hala ere, enintzen ara pasatzeko gai sentitzen. Bi galdera zabaldu ditezke hortik, alde batetik hori nola bertsolariak zein traba edo oztopo ikusi dezaken, dagokion hori kotxen artean eskatzeko, ez? Zentzu baten,
Bai, lehen aipatu diana, ez? Bai, hori pixkati impostoraren sindromen sensazio hori, bai. Niko gaindik ere sentitzen dut. Eta Aztu badaukaz esperientzia, ja, bai. Bai, urteak bintzat, bai. Eta ni ere ara uste dut pasatu nintzela Lankuren gomendioz, Gipuzkoako lehenengo finalen kantatu nonen, ordura arte ni B mailan neon. Euskarazko semifinaletan 3 aldiz kantatu non, eta ia final baten sartu nintzen, baino B mailan neon. Nik uste plazan asko da bilena, eta oian asko da bil plazan, eta nik uste askotan Lankuk horregatik bultzada hori ematen dola, zu hauekin zabiltza plazan, beste danakain beste, zuk ere. Eta beste daukien ez adibidez, askotan egokin zaio bertsolariari oianak aipatutako ongintzako saio horiek egitea, edo oraindu gabeak ez. Bertsolari askok izango dute eskema hori, igual aldenean kobratu, ezin danean doan kantatzeko, ez? Bai, danok esango nukenik. Doan, beste erabatera kobratuta, kobratzeko modu asko daude. Bai. Azkenen, nik uste, bertsolaria ez kobratuta, eta ez kobratu gabe, nahi ez tontokira ez da juten, edo eruke jun behar. Ego nahi ez tontokira. Normalen privilegio hori guretzat hartzen dugu. Eta bai, konpromisozko saioak tokatzen die, batzutan gertatzen da konpromisoti bai esan da egon, eta gero ordainpeko saio bateko deia jaso, eta ez dut esan behar. Claro, bai. Eta nik badauket beste soldata bat, baina bere jardura nagusia hori dan batentzako, ez da gauza bea, ez ezko hori. Eta bai, edo gutxiago, zuk esan dezuna, ez? Tarifa hortatik behera ere, ni behintzat ez eta arazorik izaten, normalen, kontxo, begiratuta, ez? Nei, ez dakit, Bilabonako gaztetxetik, lehenengo saiotako hor nun baita izango zen, deitu zidatenen garai hartan, edo, behazen gudala kantoratutako saioa, ez da gauza bea. Bai, guztiz, bai. Orduan, pixkat nik uste horri danok begiratzen diola, eta hor logika baten barrun funtzionatzen saiatzen gehala. Ez zait gertatu ere, anekdotaren bat badauket, baina ez zait gertatu inor zurkeritan ibiltzea bain nabarmen ere. Noiz, bai? Hori, gero ikasten ez igual. Anekdota txikiren bat bai, baina ez zait gertatu nik zuri ordenduko dizut, badakit 30 eurokatik kantatu dezula alako gaztetxetan, eta nik, herritako udalek zuri ere 30 euro eskainiko izkizu, ez gertatu. Bai, bale. Bai, ez ni baita nire terrenora eramandan nik baita askotan hori bada segun ze antzerki saio edo segun ze gauzatan askotan baita ere egiten ditugu ongintzako, saio horiek edo kakotxen artean eta bai ulertzen dut zentzortan aipatzen dezuna. Ez dakit, pixkatingo dugu buelta lehen aipatu ez du momentu baten, badaudela antolatzeekin hitz egiteakoan momentu, tensio momentu batzuk edo, noiz bai gertatu zaizu eztabaida edo tensio edo, ez baldin bada hori gertatu, zuzeu igual etxera haserre jutea gertatu danagatik edo, ikusi ez dunagatik edo gertatzen danagatik. Bat datorkitola gogora, vale. Akorratzen naiz, Lanku hasi berritan zan, eta lehenik saio hartarako deia jasonon Lankutik. Baina nunbait askotxo irudituz antolatzaileari, eta bertan bera. Vale. Bertan bera. Astebete baino lehen, beste bertsolari batek, beak ezintzola, baina ea jungo nintzen, beste bertsolari batekin, afari hartara, eta esan zian aurreko urten zenbat kobratu zuten, eta beste. Eta baiet. Junginen, kantatu gendun, gaina lan, guk ere bak, noiz erabat lertutako saio ezan izan, baina nik uste lana zordeu eta lan egin da. Geunden, bizaio nahiko luzein genitxun, eta kobratzea junginen, saiatu zan, antolatzailea, beste bertsolariak esan zian tarifa biontzat izaten.
Eta izan gendu nolako zea bat, gaina beste bertsolaria, ni baino ibiliagoa zan, da ez dakitzeatik jo nintzen ni. Dan sentitu nintzen, ez beste bertsolaren erruz, baino babesi gabe bezala, eta akoratzen nahi, negoziatzen nahi nintzela, ez akoratzen zehazki zenbaki zeintzien, baino esate bateako 200 balin bazan, ideia hortan junta balin bageunden, saiatu zen 200 bioi ematen, 100 ematen, eta nizan ez hau bakoitzarena da, eta azkenen uste, 150, 180 hola itxinola, eta jo nintzela beste bertsolariaren gana erdilo txatuta, hola eta hola gertatu zat, eta ura pertsona oso ulerkorra da, eta esantzia, lasai hon, ez zeon gehiagoitik persona horrekin, hola esan zian. Baina nik hori dauketola gogon, hola pixkate tensio ondixamarrekoa. Pena da, zezakizu ez dara, zer egon daiteken ez dara, ez da ez der personala izango, baina hori azkenen, da ulertu ez ulertu, empatizatu gehiago gutxiago, edo jarri zuen lekuan gehiago gutxiago ez, zentzu hortan aldaketa hori zer dalata, edo errepente ez. Bai, kurioso da, gero handik 2-3 urtera, jo nintzen beste bertsolari batekin, toki berera, gizon behar zan ordainketa egiten, kontatu nion biden historia, eta ez dakit orduan oso guztua geritu zen, nik uste lehenengo saio behin gendula, bigarrenen baina, oso guztua geritu zen, eta eskatutako ordaindu zigun, eta gainea beste 20 euro eman zizkigun biderako. Orduan, nik uste bere gora berak izan zirela gehiago, eta ondori horta iritsi nintzen. Bai, gero azkenen pertsona bakoitza mundua da, eta batzutan nola tokatzea, baina, badia, netzako, injustizei txiki batzuk horregatzen dianak ezkutuan. Bale, bertsolari berri bat, bertxotan plazaz-plaza hasten danen, beti dauzkezue bertso saio aurreko ohiturak eta bertso saio osteko ohiturak, izan hori kotxa bidean partegatzekoa, edo ze doinu erabiliko dituzuen, baita ere igual adosten dezue. Eta igual, horra hasten za pixkanaka dirua zere entzuten lehen aldiz. Oain saio honetan eskatu diogu Aroa Arrizubietari bere propina usteko, galdera bat bota diogu gai honen inguruan, eta entzungo dugu berak ze esaten digun, eta gero komentatzen dugu, bale? Berei galdetu diogu. Gogoan duzu, noiz jaso zenuen diru ordainen bat lehenengoz bertxotan egitearren, bertsolari helduagoek edo zu baino lehen hasitakoek zer eta nola transmititu dizute gaiaz. Nola hitz egiten da diruari buruz bertsolarien artean, eta hau da berak esan diguna. Enago ziur baina esango nuke kobratu nuen lehenengo saioa izan zela kantatutako lehenengo bertso afaria, horrelako elkarte baten, orduko bertso eskolako batek lotuta, Perua Morrortuk, egaina, edo bere bitartez gutxienez helduta niri, egaina, Estibaiez, bera eta Laurok. Ez dakiz eukiko ganituen, 13 urte, oso gaztetxo. Eta gogoratzen ez nola ostean eman ziguten, bertso saioetan askotan egiten den bezala ez, sobre bat eta sobre hortan dirua, eta nik ez denun baina niri zergatik ordainduko dira. Kamiseta bat ere oparitu ziguten, eta nik kamisetarekin nahikoa, zertarako ordainduko didaten niri ez. Niretzako ordaina baldin badaia saioa bera, eta hauekin kantatu alizatea. Baina, uste dut ere hori badela, askotan, ontzat ematen delako edo gaztetxoei edo hasiberriei ez ordaintzea eta beraien saria kantatzea bera izatea ez, baina uste dut guztiok egiten dugula lan eta guztiok egiten dugula esfortzu bat, da meritu berdina daukala, berdina ez dakit, baina meritua daukala horregoteak berak eta hori dirubidez ordaintzea badela, egin beharreko gauza bat aukera dagoenetan, ez? Hala ere eta ingurukoekin gaiaren inguruan hitz egiterakoan, egia esango nuke bertsolarien artean diruaz ez dela tabu bat edo hitz egiten dela honen inguruan, edo nire inguruan behintzat bai. Eta ez dut uste saio guztiak ordainduak izan behar direnik ere ez. Ulertuta bertsoa badela politika egiteko tresna bat eta aldarriak zabaltzeko forma bat, banik gaztetxeetan eta halako sinesten dudan hainbat espaziotan kantatzen dut dirurik jaso gabe bueltan, eta iruditzen zait bertsoa bertan ekarpen bat egiteko forma bat dela, ez duena zertan ordaindua izan. Orduan, ez dakit, iruditzen zait saioaren
antolatzaileen eta barren araberakoa dela hori, eta noski bertsolarien lana baloratu behar dela, baina ulertu behar da bertsoak ere ze formatan egiten duen ekarpena hainbat espaziotan esan dezagun. Ez dakit oso ondo azaldu nahi zen, baina bueno, ea zer diozuen. Bai, ados nago, bueno, lehen komentatu deana ez da, tabua ez dala, eta bai, diruz ordaindu gabeko saioak ere danok egiten ditugu, arrazoi desberdinengatik, eta nik ere uste egin behar diela, ekarpen motak ere desberdinak izan daitezke gunean bertsoak egin ditzakenak, eta bai, erabat ados. Eta gero aipatu duna baita ere, lehen ere aipatu dugu, baina hasieran igual, astezanean esaten zuen, ez, nik kamisetarekin japozik, ez, nolatan eman diate hirua hogiteatik, ez, baina gero nolabait badago esfortzua, badago lan bat, eta, bueno. Bai, batipat, niretzat... Zaila da neurri hartza igual batzutan. Bai, eta ordaina bera izan behar dan, lana bera izan baliman, ustez bai. Ordu terdiko saioan lau bertsolariak gaitu balin badie, batek 13 urte izan arren, da besteak 50, eta bat Euskal Herriko txapelduna izan arren, eta bestea hasi berrean, nik uste dut, hor ordaina berdina izan behar dela. Horrelakotan askotan gertatzen da, ez dakit pixkat eskaparate bezala, erdi esposizio bezala ere, ez, igual, gaztetxoi tokia utzi. Bai. Ez dakizu oso ondo mugan jarri ez, batzutan igual aitzaki ezakit deitu aitzaki, baina batzutan ere jartzen dute aitzaki bezala igual hori ez, eta hori gero ordaintzerako garaian egoteko hor... Hor, desberdintasun bat egotea, hola, lanetan ere desberdintasun nabarmen bate ondaren, esate bateako bertso afari bat, bi bertsolarik aurrera eramatea, eta saioaren amaieran sartzea bertso eskolako kasu hortan ez berdin ikusten. Hala ere uste dut, detailen bat euki behar dara. Gutxinez afari ez dezatela ordaindu. Baino lana bera balin bada, nik uste dut ez dela desberdintasun hori behar. Earki, oain irakurriko dugu nintzen beitak bertsolari aldizkari idatzi zon 2008ko artikulu baten zatitxo bat. Bertan azokako jarduna eta bertxotako aipatuta, eta honela esaten zuen. Ez dut bertso ezaberastu nahi, eta ez dut daukadana baino gauza material gehiagorik behar. Hori bai, gure jarduna errespetatzen nahi dut. Eta gure gizartean prezioa zalantzan jartzeak errespetu gutxitxo erakusten du. Bai azokan eta bai bertso plazan. Zugera Aitor badaukazu beste ogibide bat, ez dana bertsolaritza. Ez dakit, bertsolaritzatik at dago, ez dakit noiz planteatu dezun bertsolaritzatik bakarrik bizitzea edo bizi alizatea, zentzu baten. Ez dut planteatu, alde batetik, ez alako bideragarria ekonomikoki, edo behintzat, austeritateen mugan bizi beharko nukelako, ez da enlitzateke bideragarria izango. Nik egin, agian beste esparru batzuk ukitzen bukatuko nuke beste asko bezala, bertso jardun soiletik ez dut zein hor bizidanik, baino etengabe lan bila ibili behar hori, edo etengabe norbere komertzializate hori, eta egiten ezun saio bakoitza zure urrengo saioaren oinarri izan daiteken hori, eta zure argindarraren faktura horren menpegotearen estres hori, niretzat ez detuzte, agian beste batzuek oso ondo kudeatzen du, baina niretzat, adibidez, ez detuzte lagungarria izango litzatekenik, ez da kanturako bertako lez, ja bizitzeko. Eta nahi askatasun eta lasaitasun handia ematen beste soldata. Igual lasaitasun bate bai emate dizu ez. Igual eukitzak beste bide hori, igual bertso munduan ere beste lasaitasun batekin ibiltzeko aukera emate dizu. Nekeare bai. Bai hori da. Nekeare bai, ez da gauza bea, astea lanean pasatu eta ostiral gaueko bertso afari batea jutea, maneko osoa da. Osea, ez da guztiz biogibide 100%, ez? Ze, esaten duzu, igual bertso gintzan, igual ez daukazu guztiz 100%, baina igual badaude hilabete batzuk batean dauzkezuna saio pila bat. Eta imartezu 100% batean, eta bestean 100%tik gertu, gero igual gutxiago, baina... Edo opor garaia. Baita ere. Opor garaia oso baldintzatuta, niz hori honez opor luzek dauzket, baina
baina askotan erabakin behar dezu, Bai. zenbat saio utzi behar dituzun oporretara juteko, ala saioak oporren aurretik jarri behar dituzun, ala horren arabera antolatu, ala... Alantza bat egin Orduan, dana dauka bere alde hona eta txarra, eta nik ez planteatu sekula, uste dalako enukela ondo kudeatuko, eta gainea ez dalako posible izan. Nik ulertu izut. Gero pertsonan arabera, batzuk daude hori hortara, eta esan dezuna, igual guztiz hortara ezin dezu, beste alternatiba batzuk bilatu behar dituzu, baina ez igual ogibide bat, beste ogibide bat zentzu horretan, ez? Baina batzuk hobeto ematen dute, eta beste batzuk, Bejot nahira. Ni zure taldekoa naiz, Ni erizainan eta aktore lanetan dagonean, eta bestela erizain bezala, así que, bai. Aitor, saiatu geha pixkat gai honek ematen zegoen guztia pixkat saiontara ekartzen, ez dakit, utzi dugu zerbait aipatu gabe, zure ustez, ze falta du bertsolariak baldintza duinetan jarduteko? Ez da erreza. Manizke huelta batzuk nik gai horri, eta gaur egun saio bat ez da ekonomikoki errentagarria. Esan nuke bi bertsolariko tordu bat hurbiltzen dela gehien errentagarritasun hortara, txapelketak aparte utzita. Eta sarrera kobratuta ere, lau bertsolariko saio batek suposatzen duen kostuari aurre egiteko betekada haundi xamarra behar da, gaur egungo tarifetan. Gero egia da, antolatuta dagoen bezala, kostua eta bertsolari jasotzen duen artean ere, askotan aldea handia da, hola. Horre nik uste baudela lankun bertan, mailakatzearen barruan, badago beste mailakatze bat, oso desberdina da, autonomoa izan edo nominaduna izan, nik uste baudela horre komentatu izan diet, noizbait, pasatzen digutenean urteroko ezea jartzen diet, beti. Hor baude gauza batzu nik uste pixka limatu beharko lituzketenak, aldea izugarria dalako. Vale. 400 piko kostatzen duen bertsolari batek 180 euro jasotzen ditu. Autonomoa ez bada. Erdia baino gehiago da. Joaten dena. Airean. Eta antolatzailearentzat 400 pikoko kostatu zea, baina 180ekin gelditzen zea, eta lehen aipatu dugu 270 bueltan da bilela, norberak egindako faktura baten kostua. Nik uste limatzeko gauza bat daudela, baino eta baita ere uste dut, ez dela gastu bezala ere hartu behar, hemen gastu asko daude, kiroletik hasi, eta industriara arte. Eta gure herria bentsia obratan da, nik ez dakit, jendeak, hauteskundeak urbildu orduko grua bat ikuste ez badu jendea urduri jartzen da edo zer, baina hemen gastu asko daude, eta beste batzuk inbertsio deitzen diete, ez? Eta nik uste kulturgintzari eta bertsogintzari ere, gastu etiketak kendu eta inbertsio izena emateko garaia badala, eta gainea ogi papurrekin konformatu behar dugu ia eskerrak emanez, eta mamia beste toki baten dago, eta nik uste dut mamitik ere eskaini behar zaiola. Hori esan da, uste dut baita ere, lankuren mailaketari ere buelta bat eman behar litzaiokela, eta agian, lehen aipatu dian mailaketa hori besterako saiotan ematen ez bada, eta gure artean onartua balin badau, eta hainbeste denboran idatzi gabeko arau bat izan balin bada, agian lankuren tarifak ere aldatu beharko lirateke antolatzailearen arabera, saio motaren arabera, eta ez hainbeste bertsolarien arabera. Ez dakit. Ea, hoi hartzuni badaukan zure karpenak. Ez dut uste. Bueno, eskerrik asko zure zintzotasunagatik. Bueno, ez erratik. Esker. Zuei.